Ongi etorri blogara. Artikulu honetan, pausoetan zeharkatu egingo zaitugu nola eraiki enbor makina babestu duen dron bat. Landaketa modernoak aldaketa handi bat ari da bizi, teknologia berriekin batzen. Dronak, neurriz azaltasunerako tresna izugarri interesgarria dira, lursail eta kultiboak eraginkorrago kudeatzeko aukera ematen dutena. Instruzio hauek jarraituz, dron bat eraikitzeko, bai eta enbor makina babestua duerako, zure burua eraikitzeko aukera izango duzu, zure landareak eraginkorrago babesteko. Enbor makina babestua duen dron bat eraikitzeko pausoak. Lehenengo pausoa, material egokiak hautatu. Enbor makina babestua duen dron bat eraikitzean, material egokien hautapena oso garrantzitsua da. Egon behar duzu hiriburu sendoa baina arina, kalitate handiko enborak, kontrolagailu bideragarri bat eta erresoluzio handiko kamera bat. Eraikuntzan gehitu ahal izango duzun enbor makina babesan sistema bat merkatu hartzen ere egingo duzu. Bigarren pausoa, dronaren markoa instalatu. Hasierakoan, dronaren markoa eraiki. Honek, fabrikatzaileak emandako instrukzioak jarraitu behar ditu. Ziur izan obrak behar bezala txertaturiko eta markoa konpontzen egon behar duela. Horrela zure dronak egingo du negutegiak baliabideak dituen ezarpen egokia eta segurua. Hirugarren pausoa, enborrak eta kontrolagailuaren instalazioa. Markoa instalatuta, enborrak txertatu fabrikatzaileak emandako adierazpenak jarraituz. Kontrolagailua ere txertatu dronaren gainean. Kontrolagailuaren konexio eta konfigurazioaren jarraitu instrukzioak ziurtatzeko, zure dronak ematen diona errendimendu optimora heldu dadin. Laugarren pausoa, lursail babesteko sistemaren gehiegizkoak. Orain, lursail babesteko sistemara dronari gehitu. Likido biribilgailua dronaren markoan instalatu eta pulverizazio bombaekin konektatu. Egokia eta segura instalazioa bermatzeko, fabrikatzailearen argibideak jarraitu. Bostgarren pausoa, erresoluzio altuko kamara instalatu. Kamara erresoluzio altuak lursail babestekoan oso garrantzitsua da. Txertatu kamera seguru batean, zure dronak ematen dituen sostatu batean. Irudiak transmititzeko kableak kontrolagailuaren konexio egokia txertatu. Ziurtatu instalazio egokia eta alderan dagoela kamera, hobeena irudiak lortzeko. Amaiera. Enbor makina babestutako dron bat eraikiz ezinbestekoa izan daitezke erronka izarrak emaitza ederrak ematen dituztenak ere. Amaitzerakoan, zure lursail eta kultiboak eraginkorrez babesteko tresna baliosoa izango duzu. Fabrikatzailearen instrukzioak jarraitu eta probako hegaldiak egin, zure dronarekin landa babesteko lanean erabili aurretik. Zure berri dronarekin, ziur gaixoen ordezkapenak eginda, zure landako kudeaketan hobereko emaitzak lortzeko aukera izango duzu. Zorte on eta hegalduz seguruak.